Izena Xabier Garagorri da, eta helduak adiko kidea naiz. Uda ikastaro honetan, gai nagusi izan da aniztasuna eta bizikidetza. Orduan, gai horrek badu momentu honetan gure gizartean interes berezia. Aniztasuna arrazoi askogatik izan daiteke. Badaude arrazoi asko, emigrazioarekin lotura handia daukatena. Jaiozelako ez dakit beste lurralde batean, edo zure arraza, edo erlijioa, edo zure kultura, hain importante dena, zure usadioak, zure ohiturak, zure hizkuntza desberdina direlako. Hau da, arrazoi asko egon daiteke edo generoarena aipatu duguna baita ere. Baina, behar bada ikastaro honetan, aniztasunaren gune edo foko nagusi izan da adinen arteko desberdintasuna. Orduan, nola lotu belaunaldi desberdinak, nola lotu daitezke, gaur egun ikusten dugulako belaunaldien artean gero eta desberdintasun eta behar bada individualtasun gehiagoko joera dagoela. Gai honek guretzat interes handia dauka, eta begiratu daiteke gai hau ikuspegi desberdinetatik. Eta helduak diren ikuspegitik badaukagu begirada bat. Eta da bizitza betearen ikuspegia. Bizitza betea ulertzen dugu lortzen dela, ez da inoiz ere lortzen, nolabait ere hurbiltzen gerala bizitza batetan, bizitza betera, baldin eta gure oinarrizko beharrei erantzuten badiegu. Adibidez, oinarrizko behar bat izango litzateke bizi iraupeneko oinarrizko beharrak. Adibidez, mugikortasuna, osasuna, edo beste bat babesa, ziurtasuna. Eta guk garrantzia handia ematen diogu bizitzaren zentzuari guztiak lotuko lituzkenak. Oinarrizko behar horiek komunak dira adin guztietan, belaunaldi guztietan, berdinak dira behar horiek. Baina gertatzen da, horien gauzatzea egiten dela orain eta hemen, eta oso era desberdinetan gauzatzen dela, haurtzaroan, gaztaroan, heldua zeranean edo zaharra zeranean. Orduan, batetikan baditugu belaunaldien arteko lotura handiak, baina baditugu nolabait ere desberdintasunak. Eta gizarte bat nolabait ere osatzen da, eta beraien artean lotura egiten da, baldin eta ni jarriko nuke biziaren adibidea. Zuhaitz batek adibidez, bizia dauka bere zukuak zainetatik enborretara eta adar guztietara iristen denean. Eta zuku hori ez baldin iristen adar batetara, adar hori lehortuko da, baina zuhaitz osoa baita ere kaltetuta gertatuko da. Gauza bera gertatzen zaigu gorputzean odolarekin edo arnasarekin. Orduan, gai honek interes berezia dauka, eta nolabait ere, uda ikastaro hauetan, zenbait adibide, zenbait esperientzi, Deba Goienakoa eta abar, aipatu ditugu. Nerea Melgosa baita ere, konseilariak ere, gai horretaz hitz egin du. Eta alde horretatik iruditzen zaigu, uda ikastaro hau, gaian aldetikan oso garrantzizko puntu bat jotzen duela gaurko gizartean, eta bestan berri batetik baita ere, esperientzi konkretuak, ez bakarrik marko teorikoa baizik, esperientzi konkretuak nolabait ere bideratu ahal izan direla.